berriz ere Nafarroko pilotoko hauetako laugarren jardunaldira. Gaurkoa azken jardunaldia izango da finalaren aurretik, beraz, egiten dituzten denborak, gauzitxe egiten dituzten denborak, erabakigarriak izango dira. Eta beti bezala, kimunekin hasteko, mesedez joan bezatzen lehen multzoko igantzi taldea, bigarren postuan Berriozar B eta Antxoin B. Laster hasiko gara eta. Zuri eta Arantza Berreekin igantziko taldea Gorriz Berriozar eta Berdez Berriz Antxoin. Lehen dira eman berri Berriozar eta Antxoinek txiletan. Igantzi aurretik, zakulanetan, hasi dira oraintxe Antxoin eta Berriozar. Zakuanak eta jantzi, baikan zonden ere. Orain Berriozarren bigarren zakularia. Igantzin hirugarrenaren aldaketa, baita ere Antxoinen. Igantziko korrikalaria 3. Antxoingo ere, pare-pare baita. Eta hortxasera Berriozarko korrikalaria. Antxoin bukatzean, hasi da lokotxetan, baita ere igantzi. Berriozarren ikartzen lehen dira dena. Zortzi lokotxo horiek hartzen, bigarren txanda honetan. Igantzi aurreratu da. Egin du txinge lehen Juan Etorria. Antxoinek ere atzetik jarraitzen dira. Berriozar bi lokotxoen falta. Igantzi buruan. Zakulanetan, hasi Antxoin ere. Zako aldaketa, nahi Antxoin bai igantzi. Eta oraintxe ere hasi da Berriozar, zakuarekin. Badirudi igantzi bizka bat aurretik dara. Antxoin eskutu nahian. Zaku aldaketa Berriozarren, bigarren zakulari hori hasi da. Antxoingo korrikalaria prest. Hortxe hasi da, eta orain igantzikoa. Segundu gutxi batzuk aurrera Antxoin.
aurreko denborak aurreko iruenarekin behituko direla eta denbora gutxien osatzen duen taldea, lau taldeak datorren igateko finalean sartuko direla. Hortxe osatu da Lantzi irugarren txandan, baitan txoin ere, pare-paren bitaldeak, Berriozar korrika, Lantzi aurreratu da, azken txanda honetan, Antxain ere azken honetan lekotxetan, oraintxe hasigatzen da, Berriozar ere sartu da hirugarren eta azken txanda horretan. Lantzi azulanetan hasi berri, Antxain txinga bukatzen, atera Antxaingo lehen zakularia, biztiran, azken bira hori emateko, aldaketa Lantzi, oraintxe bigarren zakularia Antxain, Lantzi aurreratu nahi da, azken zakularian Lantzi, oraintxe Antxain azken zakularian, Berriozar ere azken zakularia, denborari galdu gabe, Lantziko korrikalari azken mimira hori emateko, baita Antxaingoa ere, sarri hasiko da, korrikalariak ziztu bizian, Berriozarren zatuarekin, izango da Lantziko korrikalariak hirugarren zakularia ziztu bizian, zala bero bat. Aupa, korrikan ere. Azken mimira hori egiteko, ziztu bizian. Hortxe azken mira, zalo bero bat. Hor Berriozar ere, lan guztia bukatuta, hirugarren postuan lehen multzo honetan.
Berriozar, segundu batzuk aurreratu zaio Txoini hasieran, zakua, Raitxeren Txoin. Hortxe, zako aldaketa Alexisen. Ziztu biztian, azte Txoin. Zigarren zakularia, Berriozaren. Zigarren ere. Zakularia Alexisen ziztu biztian. Zigarren ere aldaketa Berriozaren, Raitxeren Txoin. Eta hortxe zatu da Araxes, hirugarren txandan, azken zortzileko zertzen duten. Berriozar ere azken bira erdi horretan. Antxatek lehen dira zena. Horriak ere horretxe zortzileko zertzen jasotzuen. Azken txandan sartu egin. Hortxe antzak ere, bigarren txandan bukatzea. Eta hasi da lototz duten. Talde berdea ere. Azken bira hori zizturizien ematean. Berriozar ere azken txiken fan etorrian. Antxaren azken jorrotz bat da. Eta hortxe txikalari berdeare zizturizien. Bitartean hasi da Berriozar zakoarekin.
bigarren zatiarekin. Aldaketa talde horria oraintxe hasi dira. Asisko kobrigalaria prest. Herrietako hirugarren txarkularia. Hasi da orduan. Orain jasia berizak horrika Herritartean, hirugarren taldearen txarkularia. Hortxe, gana, bukatzen lehena, Araxe zitak talde guinean. Berriozar, azken dira horretan, eta kontuta txai. Bukatzen bigarren talde horria horretan. Eta azkenik, entxain ere azken dira horretan sartuko da, txalo bero bat. Bereziaren, atxikua egiten azken zaurek. Hau da azken dira.
hasi da zentu dira horretan, Antxainere berdez. Hortxe txandera, lehen kontzea bakarraki. Antxainere, zen dira. Direne bazkinena, jendana. Gorriz ere berriozak eta berdez Antxain bigarren taldearekin Antxain A. Txartzen lokotxak biltzen talana guratzen lehena urdinak izango dira izan ziak txingelaria segidan berrizak eta atzetik Antxain. Hor eraxezko atzilaria zizturizian berrizaren orain txaskuetien zantzere. Zako aldaketa araxezen.
Eta berrietan ere, denborari galdu gabe. Indarrak sartu, denborari guztien, orain txea sartu da, bigarren txanda horretan.
aurten kontatuko dizkizuet, kadetea kirolaria prest daude eta oraintxe hasiko dira epaileak abisoa eman bezain pronto, beraz, adi epaileari
Bertako korrikalari ere prest, hasi da hor. Hiru birak emateko. Igantzi azkenekoan da. Igantziko zalariak prest, eta hasiko dira horrena, Berriozarra zirmira. Txantzea ere korrika. Bertako Igantzi lehen kortea. Eta hortxe hasi da Berriozar, Altxain hirugarren tiran sartu berri. Txantzea ere oraindik sartuko da hirugarren tiran. Igantzia azken da. Beraz, hortxe hasiko da. Lortu bizkaia. Bitartean Berriozar hirugarren kortean sartu berri da. Altxain hasi da. Baita Txantzea ere. Eta lehena. Burua Igantzi halatako zuten. Segidan Berriozar eta badirudi atzetik joan Txantzea aurreratu dela. Igantzi txingak hartu berri. Eta Altxain eta Txantzea pare-parean dira ere. Hasi da Berriozar ere takulanetan. Azken txanda da eta denak behar direnak egin behar dira. Eta parean ziren Altxain eta Txantzea. Badirudi takulanetan sartzen dena Txantzea izango dela. Korrika da Igantzi. Lehen biak
Bigarreneko eskutu zirkulari galdu gabe. Beste talde, arrasatu zitate. Hasi da txantea. Zerralanetan. Antxoin ere azkeneko tanda. Eta hortxe. Antxoin ere. Ronta azkuntzen. Amaitu berriozanek, bigarren. Otan Antxoinek lehena. Erde eta bet, nor baino nor. Botatu ezta ere txanteak. Azkenaren bila. Bigarrena ere Antxoinek. Baina hortxe hirugarren txantea izartu du. Eta gaurkoan lanak amaitzen. Azkenekoa Antxoin, txalo beroa. Hain dugu, ikusi berri ditugun. Hortxe, goma gainean, berrendaren. Italea, gorri, Berrizar, Berrizar, Antxoin A. Lehen gorria, herrikari egitura, Antxoin, Antxoin gana, izkanaka, Berrizarrak egitura bela ontziko. Gogo bukalea ere, Lurrera ere gabe,
Mesedez prestatu. Ahora mañana, paretaren aldetik eta araxez eskolako aldetik. Con nuestro primer sueldo ya podemos comprar unos coches buenos. Porque vamos. Eta besoin eskolako aldetik. Prestatu mesedez. Prestatu mesedez antzoain eskolako aldetik kaletera. Hortxerik aldean egitez. Teknikara. Tokatika alu mailatik karete gainara pasako gara. Hortxe ditugu gure berrietatik jarrikako kirolariak eta bebe etxeko atxegetako.
Mesedez, prestatu bezizan, agur mailan parekaren aldetik sartzeko, eta Antsoain B eskolako aldetik sartzeko. Antsoain B eskolako aldetik berriz ere, agur mailara, prestatu gara, akimatu ere, agur mailara, berriz ere, prestatu gure motikanerako agur mailan, Antsoain A parekaren aldetik, eta Araxes eskolako aldetik.
Empate beraz.
Prestatu bitartean, gaur mailan, Lantxoin A, paretaren aldetik, eta Lantxoin B, eskolako aldetik. Eta sokapeniarekin amaitzeko karete mailan estatu mediozal paretaren aldetik eta txartean eskolako aldetik.
etxetik ikusten gaituzten hori, eta batez ere Antsoain taldeari bost jardunaldi hauek antolatzeagatik, mila esker guztioi, eta ere etxe izan badituzte datorekin finalan dira.